Gutxieneko soldata 1200 eurotan eta lanastea 35 ordutan. Euskal enpresariek irabazten dutenarekin hori posible dela diozue. Euskal Herrian sortzen den aberastasunarekin hori posible dela. Bai, bai. Beste gauza bat da, horrelako proposamenak egiten ditugunean, joaten gara ezagutzen dugun enpresa txiki hori, langile bat daukan autonomo horretara, joaten zaigu zuzenean komertzio txiki horretara, ez. Hasi pentsatzen, Zaran, hasi pentsatzen Iberdrolan, Movistarren, gure kaleak hartu dituzten eta okupatu dituzten multinazional eta frankizia guzti horietan, pentsatu dezagun horietan. Zenbat irabazten duten eta bertako langileak nolatan eta zenbatetan lan egiten duten. Baina norke luke nahi, Zara batek gutxieneko soldata 1200 eurotan ordaintzerik? Ba, ez du nahi PNV-ek, ez du nahi PSOE-ek, ez du nahi PP-ek, ez du nahi gaurko sistema aldatzea ekarriko lukelako, eta guk esaten duguna da gaurko sisteman asko eta asko galtzaile ateratzen garela, baina badaude irabazten dutenak eta asko irabazten dutenak, orduan horiek ez dute uko egingo irabazten duten horregi. Guk esaten duguna da PNV, PSOE eta abarrek nahi dutela enpresarioek dena irabaztea eta alik eta gehien irabaztea eta langileek alik eta gutxien irabaztea? Nik esaten dut, beraien politikan emaitza hori dala. Zerretik bultzatzen dituzte politika horiek, azken urtetan entzun dituguna da, estatuak derrigortzen didalako, hau dela egin dezakegun oberena, osea, arrazoiak... Diskursoa hori da, sistemak behartzen gaitu, gabiltzan moduan ibiltzen. Eta alternatibarik ez dago. Orduan, zer nahi duten beraiek? Pues segura eski, galdetzen badidazu, pues nahiko lukete guztiok irabaztea, 1200 eta Iberdrolakoak oraindikan eta irabazten duenaren gehiengoa, baina hori ez da posible. Ordu momentu batean aukeratu behar duzu. Eta aukeratu dutena da batzuen alde, eta aukeratu dutena da besteen kontran, edo kaltetan. Hortan oinarritzen da sistema. Enpresariak espadu etekinik ateratzen, ez dago negoziorik, eta ez da egongo negoziorik. Guk esaten duguna da, dirua irabazteko, edo enpresa bat bideragarria eta emankorra izateko bide bakarra ezin duela izan langileak zapaltzea. Eta irabaziak handitzeko bide bakarra ezin du izan soldatak txikitzea. Eta ezin duena da izan enpresa zorpetu egin denean, zor hori ordaintzea langileen soldaten kontura. Eta ezin duena izan da, gainera, gauza horiek egin ahal izateko, sistema guztia, legeak, arauak eta politikak beraien zerbitzura egitea. Ematen den azkenean emaitza, pues ikusten ari garena delako. Ateratzen da, Urkullu esanez, ekonomia 103 handitu da, baina Caritas ateratzen da esanez, geroz eta pobrezi gehiago daudela, gainera egiturazkoa bihurtzen ari dela, beraz ez da momentuko gauza bat, eta gainera kronifikatzen ari dela, belaunaldi pasatu egiten delako. Eta guk ez dugu esaten, guk proposatzen dugun bidea, ez erresa denik, ez simplea denik, ez egun batetik bestera lortuko den zerbait denik. Guk esaten duguna da norabide honetan amildegira goaz, beraz norabidea aldatu egin beharko da. Baina, bestaldeak dioena da, zuen bidea hartuta ere, amildegira joango ginatekela, azken finean inbertsioak ito egingo lidatekelako. Espaldima daude, etekin haundi edo potolo, eto polit bat zuen promesarik edo espaldima dago, baina horrez dalako. Pero diskurso horrek duela 15 urte balio zuen, baina orain enpresak behin eta berriro jun egiten direnean, beraiek esaten dute, zuen neurria jarriko bagenitu martxan, enpresak alde egingo lukete. Enpresak alde egiten ari dira. Zuen neurria jartzen baditugu, krisi ekonomikoa egongo da, sekulako krisi ekonomikoa bizitua. Zuen neurriak martxan jartzen baditugu, enplegua suntxituko da, 110 suntxituko da. Orduan, zein da beraiek egiten ari diren politikakin ziurt? Eutxi eta sistemak hartuko du berriro gorako inertzia. Baina hartu duia. Hauen gaude, aje, urte, latze eta... Euneko irua handitzen ari da. Pobrezia handitzearekin batera. Eta zer egin ozertezu? Emergentzi plan bat. Batez ere, pobreziaren kontrako neurriak hartuz. Bazterketa sozialaren kontrako neurriak hartuz. Krisi finanziero bat zegoela esan digute, eta krisi finanziero hori konpontzeko neurriak hartu dira. Gero krisi ekonomiko bat zegoela esan ziguten, eta konpontu behar zirela hori. Eta hainbat erreforma egin dute. Eta guk esaten dugu, bai, ezkoren krisi soziala dago.
krisi sozialari bideratutako neurriak, horiek dira falta direla.